Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izan dugu. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Kristo gure salbatzailearen ezaugarriaz eta zuek ere guraso eta guraso konteko nire ondoren gauza bera ez dizue. Isaías profetaren liburutik. Bai ederrak diren amendi gainetan, bakea hotz egiten duen mezulariaren oinak. Berri ona zabaltzen eta salbamena irakatzen dabilerarena. Sioni gure jainkoa erregea da esaten dionarena. Entzun, zure zaintzariak oiukari dira, irritzita, guztiak batera. Aurrez aurre ikusten baitu jauna, berriro Sirona datorrela.
Ekin kantari guztiok batera, Jerusaleko horma zahar erorio. Poztu behitu jaunak bere herria, eta berrerosi du Jerusalem. Herri guztien aurrean, erakusi du jaunak, bere beso santuaren indaka, eta lurpiraren bazter guztiak ikusiko dute, gure jangoikoaren salbamena. Jaunak esana?
maitasunean ez halako esan genezake haundikeriz bere indarra, bere handitasuna inposatuz edo gu hirugarren nahian gauza harrigarriak erakutsiz, baizik eta jakoikoa agertzen zaigu humiltasunean. Gauza txikietan harki dezagun, ez gaitu nolabait esateko bere indarrez, bere boterioz, ez gaitugu menpean hartu nahi, baizik eta nahi gaitu bere maitasunaren bidez konkistatu, gure bihotzak bere ganatzen ditu maitasunez, humiltasunez. Horregatik, hau txiki jaiogarriak, Jesus aurreoan ikusten figurarik, ez digu ikara sentia azten, baizik eta maitasuna. Gaurkoan ere, erara daukagu, ataio bat, gure egun handi honetan, eta diago ikusiz, ez da sentitzen, txiki bat ikusita, ez da sentitzen bidurik ikararik, baizik eta maitasunak, gertutasunak, eta jagoikoak hoixe nahi guk senti ezagula. Beraretarako maitasunak, berak maite gaituela, guk eduki ezagun beraretan konfiantza, gertutasun hori senti ezagun, berak salbatu nahi gaituela. Guretzako jarri dituen ejempluak metaforak da aita batek bere seme alabak nola maite dituen, eta seme alabek nola edukitak duen konfiantza hori bere aitari, edo hartzaile batek bere argiak, edo gure ariskide izan dituela adierazio. Horregatik, edu berri egunean, oso motu berezian, sentiarazten dugu jakoikoa hori. Berak egin gaituela, bereak egala, bere izakiak baino maite gaituela. Gure gatik garratu dagoa. Estalpe batean jaiozena, abere batean, hotzak, modu, pobre eta humilean, erakusteko zenbateraino maite gaituen, nola estimatzen dituen gauza txikiak eta humilak, eta zenbateraino egon nahi duen gure gatik gertu. Eskatzen diogu, berak ekarri nahi dugun argi hori, berak ekarri nahi dugun berriona, eta berak ekarri nahi dugun gertutasun hori, guk bihotzetik onartu dezagun, eta gure inguruekin ere konpartitu nahi izan dezagun. Eta orain, pantaiako garritoa burutuko dugu. Aurrera gure eskariak egingo ditugu, eta eskatuko dugu, aurroren alde, bataiatuko dugun aurroren alde, bere guraso, bere eta mantxi, bere familiko guztik, bere ganak gogoan izango ditugu, eta eskar egun jaunari. Baita ere, gure hilakoa gogoan hartuko ditugu, gaurko bezasantuan berezitik, Javier Barandarain, Gregorio Belotzaran, Paulina Ansorena, baita ere Anastasio, Ageda, Joseba, eta bere familiko indarko guztiak jaunak bere baitan hartu, eta handik gure ezapen eskatezak dugu jaunari. Eta eskatuko dugu baita ere, zeruko laguntza ez daude bakarrik, Aingeruak, Amanokina, Santuak gurekin daude baita ere bataioa oskatzen. Zuek erantzun, otoi gure alde. Santa Maria Jakoikoaren ama. Otoi gure alde. San Jose. Otoi gure alde. San Francisco Xavier. Otoi gure alde. Zeruko Santu eta Santa guztiak. Otoi gure alde. Eta orain bataio puntera joango gara, bataioa burutzeko.
aurrena, olioz igurtziko dugu Tiago, Jangoikoak libratu dezan gaiz guztietatik. Jainko guzti alduna, zure seme bakarra mundura bidali dezu, pekatuaren menpeko zan gizakiari zure aurren askatasuna emateko. Badakigu aur honek ezagutuko dituela mundu ontako lilurak eta deabruaren maltzurkeriei gogor egin beharko diela. Apalik otoitz egiten dizugu bere alde, zure semearen heriotzari eta piztuerari esker ilunpearen mendetik atera dezazun eta Kristoren graziak indarremanik biziontako ibilaldi guztietan zaindu dezazun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristo salbatzailearen indarrak bete zaitzala bere indarrez hori adierazteko igurtzitzen zaitu salbamen olioz Kristo gure jaunagan errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Eta orain guraso, bedeinkatuko dugu gure jauna, zure semearen bidez jaitsi bedi ur guzti honetara Espiritu Santuaren indarra. Bataioan Kristorekin hilobiratuak berarekin piztu deitezen bizirako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta orain guraso eta aitama bitxiak eta haiekin batera hemen elkartu geran guztiok pekatuari uko egin eta fedea aitortuko dugu Tiagoren izenean. Uko egiten aldiozue Satanasi eta haren egite guztiai eta haren agindukeri guztiai sinisten aldezue Jangoiko aita guzti aldun zerun urren egilea sinisten aldezue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna ama birgin jaioa nekaldu eta olbidatua piztu taitaren eskuinaldean eseririk dagoena sinisten aldezu Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Hauxe da gure fedea, hauxe Elizaren sinistea guk goraki aitortzen deguna, Jesu Kristo gure jaunarengan. Amen. Nahi dezue beraz, Tiago bataiatzea, elkarrekin goraki aitortu degun Elizaren fedean. Tiago, nik bataiatzen zaitut, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Eta orain krismaz igurtziko dugu Tiago, aukeratua izan du delako. Jainko guztialdunak Jesu Kristo gure jaunaren aitak pekatutik atera zaitu eta urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu. Berak igurtzitzen zaitu. Salbameneko krismaz, Kristoren herrian sarturik, arekin batean apaiz profeta eta errege izan zaitezen betiereko biziraino. Amen. Tiago, izaki berri egin zera, eta Kristo jantzi dezun soinean. Jantzi zuri honek adierazi dezala, zein handi zeran jainkoaren seme. Zure ingurukoak hitzez eta egitez lagundurik, garbi iraun ezazu betiereko biziraino. Amen. Hartzazue Kristoren argia, aita ama eta guraso kontekok, zuei dagokizue argia uzaintzea, zuen aurra. Kristok argiturik, beti argiaren ume bezala ibil dadin, eta sinistean iraunez, jauna datorrenean haren bidera atera dadin, santu guztiekin zeruko etxeraino. Amen.
oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Onar jauna Eguberri jai hauetan zurekin paketzen gaituen oparia. Hau bai da zuri gizakiak eskain dezaizuten gorespen betea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu Jaungoiko alguztidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain, Jainko agerian ezagutzen degularik, berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten dio. Santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza, eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenea joan diran gure senideak, bereziki, eza santu honetan Javier Barandarai, Gregorio Belonzaran, Paulina, Ansorena, Anastasio Ageda, Joseba eta Josebaren familikoetako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez,
honekin eta honekan, zuri eta jangoiko albuztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakeak egunotan. Zure errukiari esker pekaturik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure egizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea. Jangoikoaren bintotxa, zuten pekatua, Hona hemen jangoikoaren bintotxa, hona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak, jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor etxean sartzeko,
guztiz errokitsua, munduaren salbatzaileak gaur jaioz, Jainkoaren seme-alaba sortarazte gaituen bezala, iliezko rege egin gaitzala, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Egu berri onona izan dezazuela guztiok, etorri bereziki gure kristau berriari, egori, eta abisua bihar ez izango da, bezala 10:00. Eta gero urtarrilaren 2an, eta igandez, 8, 10:00 bezetan gogoa izango dugu oso bereziki Pilar Otermin ere bihotzaren lehenengo urte horrenean. Eta aurtengoan ere pandemi egoera aldela eta ezin musu eman sortxoari, baina bihotzez adoratuko dugu berarekin dedikazio emango dizuet eta gero zer tratatuko dugu sorgari. Jauna zuekin, bedika zaitzatela Jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.